Gata pasa izan, pasa. La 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 Lagunak dira, beste bat? Beste bat? Beste bat? Ia! Edo? Entzuten da? Zer nahi duzu eda? Gure orea nahi duke. Gure orea. Zer nahi duzu Era! Gure orea nahi duke. Zer? Gure orea. Maduruzki! Sagardoa. Sagardoa ez da batean. Sagardoa nahi dugu edan, zutik! Sagardoa nahi dugu edan. Itxileitzu emaztia! Bara ezin duzu! Emaztia! Emaztea! Eta kuripetxantzak, nun dira? Eta! Roma izik! Kuripetxantzak, nun dira, pilot? Repetxantzia! Repetxantzia! Nun dira! Antzi ditxo eta Antzi, bai, pentsa! Antzi eta bo. Ez! Itxas barnean, Itxas barnean?
Dira. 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 Itxas barnean dira. Eta zu isilik. Beste zerbait. Zer egiten dugu orain? Rom. Enaren dugu. Rom enaren dugu baina. Gatu zaz, benditu. Hemen da. Hemen da. Hemen da. Jautsi. Bai, jautsi, komenitzen duzu, jautsi. Jautsi, jautsi. Zu. Gero. Bai. Ondartza da, ondartza. Correcto. Vale, boca. Estoy comprensible. Bota, bota. Boca, boca. Dut, hemen. Escucha, Uruguay. Erraten du ez dela. Bai, onda! Hemen jozu, bai, onda! Zara ez. Ba. Giltzen duzu. Eta giltza txiki bat da. Interesaria da. Eso. Zer da, sekretua. Zer da? Badakit Nun den atxoa. nunden atxora. Atxoa. Nun! Nun da atxora. Erakutsiko dizut. Erakutsiko dizut. Orduan, nerekin? Bazen! Bazen. Jautsi! Hola da dantza, Eta musikarekin eta gero txitrekin, dantza. La